Kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Anabel naiz, barkatu. Ola ikusi zaitut jantzita, zu nonbaiteko alkatea da izan nintzera, Bai, Uztarrozeko alkatea naiz. Izena, barkatu? Jone. Jone, Uztarrozeko alkatea. Bai. Trajea zoragarria, Bueno, berria. Honek badu, berria? Bai. Horrek zesan nahi du? Pasaden urtean estreinatu genuen. Bai, eta saldu izadak ezun pixka bat ola zesan nahi duen edo zesan nahi daukan gauza bakoitzak edo? Bai, bueno, beltza batez ere, autoritatek eta hola pixkatera Bai. ematen dutelako. Koloretxo hauek dira, emakume ezkondua jaietan eramaten duen trajearen, hola kolore hauek eramaten ditulako, eta pixkat hori mantentzearen. Vale. Eta gero bi historio kontatzen aldizkizut, gorriarena eta mantillarena. Kontatu. Kontatzen aldizudana, mantilla ez da duela askoko prenda bat. 18. mendearen inguruan, lehenago arte erabiltzen zuten tokadoa erronkari barko emakumek. Eta 1754an, batzorde nagusiak egin zuen ordenantza bat, esanez, tokado horiek nola izan behar zuten, ez? Ikusten zuten erronkari barreko indumentaria edo pixkatari zela narrasten edo alteratzen bezala, eta orduan egin zuten regulazio bat, ordenantza bat, eta jarri zuten ezkonduentzako tokado bat, ezkongabeentzat beste bat, eta ezkongabeak, baina nolabait egin batzuten harreman sexualak izan edo eta ezkondurik ez? Hoiei beste tokado bat. Orduan, karo, hau emakumei ez zitzaien bat ere gustatu, garai hartan, eta matxinatu ziren. Orduan hasi ziren mantilla ipintzen, pixkat errebeldia bezala. Eta Junta del Baiek berriz ere, atera zuen beste ordenantza bat, zigortzen mantilla ipintzen zuena, uste zirela 8 real edo isuna. Eta hor pixkat badirudi kontrolatzen hasi zirela populazioa, baina ez, emakumeak jarraitu zuten hortan, eta hasi ziren mezetara joateari uzten tokadoak ipini behar ez izateko. Hortik aurrera izan zen alkate oso zurrun bat erronkari herrian, horrek deitu zituen bere herriko 21 emakume deklaratzera bezala. Baina gizonezkoa zen alkatea. Bai. Eta deitu zituen, eta esanez, nahi bazuten 8 erreal pagatzeko, eta tokadoa jartzeko. Eta 18 baietz bezala esan zuten, 3 deus, 3 ezetz eta kartzelara. Eraman zituen. Eta urteetan debate gehiago izan ziren, alkate batzuk esaten zuten, alkate bakoitzaren esku egon bar zuela, ordenantza hori betearaztea edo ez, horrela ibili ziren, eta hortik 30 urtetara edo mantilla geratu zen erronkari barko trajean. Orduan, zenbat zordi egun garai hartako emakumeei, ez? Borroka harri esker, mantilla erabiltzen dute emakume guztiek. Hori da, edo behintzat trajean aldaketa batzuk izan ziren, eta izan zen borroka. Deigarria egiten zaidan beste gauza bat da, hemen alboan dokazun... Gorri hau, hemendik ere, alkate gizonezkoek ere eramaten dute gorria. Eta hori badator 8. mendeko historio batetatik, ez? Hemen guda asko izan dira, leku guztietan bezala, baina 8. mendean, Kordobako kalifatokoak etorri ziren erronkari bar, setiatu zuten nola baita esateko, ze erronkari bar famatua da ejertzito edo, borrokalari sutsuak zirelako, eta setiatu zituzten, eta, nahi zieten egin hola enboskada bat bezala, eta denak akatu, ez? Eta orduan, esaten dutenez, Ibarreko gizon poteretsuenek edo bildu ziren, eta erabaki zuten, beraiek bazekiten kriston sarraskia izanen zen, uste zuten gehien sufrituko zutenak zirela emakumeak, bortxaketak eta olako gauzak gertatzen zirelako, orduan esan zuten, akatuko ditugu guk gure alaba eta emazteak. Erabaki hori hartu zuten, baina Uztarrozeko emakume batek zerbait somatu zuen arraroa bere gizonarengan, eta hartzai bati atera zion zein zen plana. Eta orduan emakume guztiak batu ziren beste bilera batean, eta ibili ziren eztabaidan, eta azkenean proposamen batekin joan omen ziren gizonengana. Begira, guk ilea moztuko dugu, gizon bezala jantziko gara, eta gudara joanen gara zuekin, eta aurre egingo diegu, eta hiltzen bagara, hiltzen gara, baina modu horretan, ez? Baina borrokan hilko gara, ez da? Hori da. Eta azkenean, ere estrategia honak montatu omen zituz, irabazi egin zuten. Historiak dioenez, Urzainkiko emakume batek moztu zion orduko kapitainari burua, eta igo zuen Ibarrera, gonan sartuta. Guda horrez geroztik, dator gorri hau guztia. Gorri horrek esan nahi du. Odol, isurizen odol guztiaren omenez edo gogoratzen.